Agur terdi ikusentzule lagunok, ongi etorri Mutrikuko traineru estropadetara. Traineru denboraldia ate joka dugu, hilaren 19an Sevillan hasiko da San Miguel Liga. Horren aurretik, ohi denez denboraldi aurreko estropadak izaten dira, Ondarroan izan zen lehena iragan astean, eta gaur Mutrikun lehenik emakumezkoak, ondoren gizonezkoak. Emakumezkoek bigarren bandera izan dute jokoan, iaz Oriok irabazi zuen, eta gaur ere horren beste gertatu da. Binaka abiatu dira, denera 7 ontzi emakumezkoetan, errojupeko saioa izan dute abiatzen lehenak Hondarribia lehenengo kaletik eta Deustu hirugarrenetik, ondoren Donostia Arraunlagunak lehen kaletik eta Hernani hirugarren kaletik, hortxe dituzue Hernaniarrak, eta abiatzen azkenak hemen 3 batera, lehenengo kaletik Ibaika, bigarrenetik Orio eta hirugarren kaletik Getaria Zarautz. Ibaikak arazoren bat irteran, patroiak estatxa behar bezala hartu gabe baitzuen, baina erlojupekoa denez ezin zain egon eta atzerapen horixe izan du. Asko ez, baina nahikoa. Oriok berehala hartu du aurrea, eta Orion nobedadeetako bat, trainerua bera. Branka izenez, gizonezkoek probatu dutena aurreko asteetan, eta traineru berriarekin, zilar koloreko traineru ederrarekin aritu dira oriotarrak, eta bikain gainera. Ibaikaren inguruan esan, asteburu honetan Espainiako trainerila txapelketa dela Pedreñan, eta Euskadiko txapeldun moduan Ibaika bertan izango da, beraz honenak falta ziren gaur Mutrikun. Ziaboga bakarra eta 2 luze emakumeek, gizonek egiten duten lanaren erdia beraz, eta maniobra bakarrean 6 minutu eta 4 segundo Deustuk, Hondarribiak 6 minutu eta 30 segundo, aspaldiko partez Hondarribiarrek aurten trainerua uretaratuko dute emakumezkoetan. Ondoren Ziabogan Donostia Arraunlagunak eta Hernani izan ditugu, baina hauek ez dute Deustuk aurretik jarritako marka hobetu. Donostiarren denbora 6 minutu eta 10 segundo, eta bat gehiago Hernanik. Lehia ederra izan dute Gipuzkoako 2 ontzi hauek. Maniobra zabal xamarretik Donostiarrek, hobea Hernaniarrek, eta atzerapena bertan bera geratu da maniobra bakar horretan. Eta ondoren beste 3-ak, Ibaika, Orio eta Getaria Zarautz, baina oso aurretik Orioko neskak. Aurten iaz bezala helburu nagusi batekin, lehenik San Miguel Ligarako sailkatu, eta ondoren denboraldiaren bukaera aldera Donostiako banderarako. Hortxe dira donostiarrak, lehen aipatu dizuegun zilar koloreko traineruarekin. Oriotarren denbora bikaina 5 minutu eta 53 segundo, aurretik Deustok egin duena baino 21 segundo gutxiago. Oriok bigarrenari, alegia Getaria Zarautzi, 11 segundo atera dizkio, eta Getaria Zarautz eta Ibaikaren artean beste 4 segundo. Berehala ikusiko ditugu 7 ontzi hauek azken txampan. Emakumezkoek urtero bezala 2 helburu nagusi izango dituzte Donostiako banderara iritsi aurretik, lehenik Gipuzkoako Liga, hori irekia izango da, eta gero Euskotren Liga. Euskotren Ligan arituko da San Juan, iazko garailea delako, eta gero kanporaketa izango da beste 3 ontziak zein izango diren erabakitzeko. Azken txampan Deustuarrak, Bizkaitarren denbora 11 minutu eta 54 segundo. Oso atzean geratu dira biko lehia honetan Hondarribiarrak. Bizkaiak beraz aurten trainerua uretaratuko du, eta Gipuzkoako ligan aritzeko aukera baduen tomatera ontziak.
hemen Hondarribiarrak. Lan asko egin behar dute, oraindik ere Hondarribiarrek pausuak aurrera egin ahal izateko, baina uretaratzea ez da gutxi eta txaloak ondo merezitakoa Ama Guadalupekoa ontzikoek. 12 minutu eta 33 segundo Hondarribiak egin duen denbora. Deustu baino 40 segundo gehiago ia. Ondoren Hernani eta Donostia Arraunlagunak eta biak pare-parean, hortxe azkenean Donosti Arraunlagunaken aurretik Hernani, 11 minutu, 57 segundo eta 68 eunen Hernanik, eta 22 eunen gehiago Donosti Arraunlagunakek, eta denbora guztiak apurtu ditu Orioko nesken denbora 11 minutu eta 15 segundo. Ondoren Getaria Zarautz izan da, ia 19 segundora, eta Ibaika hirugarren txandan eta baita azken sailkapenean ere 20 batera. Honen bestez eta bigarren urtez jarraian Orio nagusi Mutrikuko estropadetan emakumezkoetan. Hortxe Arrauna gora, Getaria Zarautz 18ra, Ibaika 20 batera, Deustu 18ra, Hernani 42, Donostia Arraun ere 42, Hondarribia minutu eta 18 segundora. Gizonezkoen txanda, gizonezkoetan 17garren bandera izan dute jokoan, garaipeni gehien Hondarribiak, eta hemen ere lehenik errojupeko txanda bat izan da 8 ontziren artean. Ibaika eta Kaiku B abiatu dira lehenengo kaletik Ibaika, hirugarrenetik Kaiku. Ondoren Arkote eta Getxo, hemen dituzue Bizkaiko bi ontziak. Arkoteko Plentzitarra, lehenengo 4 ontziak, astear den denboraldian KE2 ligan arituko dira. Ondoren lanean, lehenengo kaletik Zarautz, eta hirugarrenetik Santurtzi. Hauek KE1 ligan arituko dira. Ustez, Oilarretakoak liga horretan izenez Santurtzi bai behintzat, baina izanez azken urteetan Soterakoak ez dira maila ona ematen ari eta lehenengo tokietatik urrun samar dabiltza. Eta hauen ondoren Izuntza eta Donostiarra, Kaiarriba, lehenengo kaletik Lekitxarra, hirugarrenetik Donostiarrak, eta hasieratik denborarik onenak markatu ditu Izuntzak. 4 luze eta 3 ziaboga, gizonezkoek jakina, hor dira Donostiarrak, eta Mutrikuko estropadau ez da erabakigarria, inondik inora ere, baina gauza asko erakutsi hori ditu, eta hemen gertatutakoak askotan bidea ere markatzen du ondoren denboraldi osorako. Ibaikaren denbora lehenengo ziabogan 5 minutu eta 30 segundo, bat gehiago Kaikuk, sekulako lehia izan dute bi ontzi hauek 4 luzeetan. Ikaragarria izan da, 1 euro Ibaika aurretik, eta amaieran zer gertatu den gero ikusiko dugu. Ibaikaren denbora erraz hobetu du Arkotek, baita Getxok ere. Ibaikak baino 15 segundo gutxiago Arkotek lehenengo ziabogan, eta Arkotek Getxori 4. Beraz, denborarik onena lehenengo luzea osatuta Arkoteko Plentzitarrak. 5 minutu eta 15 segundu, horixe erreferentzia ondorengo bi ontzientzat, Zarautz eta Santurtzirentzat. Eta ozta hobetu du Zarautzek Arkoteren denbora. Liga ezberdinekoak dira, gaur Arkotek maila eman du hasi eta buka. Esan dugu Arkotek 5 eta 15 egin duela, bat gutxiago Zarautzko enbatak. Gaizka Garmendia patroi.
5 minutu eta 14 segundo aurten beste entrenatzaile batekin, Angel Larrañaga. Azken urteetan, urte askoan, Jon Salsamendiren laguntzaile izan dena aurten Zarauzkoen entrenatzaile eta Zarautzek Santurtziri 3 segundo. Zarautzek beraz denborarik onena, 2 trainerurik onenak falta ziren eta Isuntzak birrindu egin ditu aurrekoen denborak, Zarautzenak. Hain zuzen ere, 5 minutu eta 9 segundo Isuntzak eta 6 gehiago Kaiarribak. Pare-parean beraz, Arkote eta Kaiarriba. Berriro digu, liga ezberdinekoak dira, Arkote eta ondoren aipatu ditugunak. Aipagarri izan da gaur, Arkoteko plentzitarrak egin duen lana denera 9. sailkatu baita, 14 ontzi lehian izan da. Lan erditan, tostaz tosta, Ibaika eta Kaikube, aspaldiko partez, Sestaokoek 2 ontzi izango dituzte uretan, nagusia San Miguel ligan, nola ez, eta bestea Kae ligan. Ibaikaren denbora 10 minutu eta 57 segundo, bat gehiago Kaikuk, hemen da Arkote. Eta oso denbora ona Bizkaitarrek. 10 minutu eta 30 segundo alegia, Ibaikak baino 27 segundo gutxiago, liga berekoak dira. Eta Arkotek Getxori 9 segundo, Getxok ere erraz. Hobetu ditu aurretik Ibaikak eta Kaikubek egin dituzten denborak. Ondoren, Zarautz eta Santurtzi. Eta hauen arteko lehia ere erabakitzen hasi da Zarauztarren alde. Hemen dira enbatakoak, Zarautzek aurretik Arkotek egin duen denbora berbera. Egin du 2. ziabogan, 10 minutu eta 30 segundo. Eta Zarautz eta Santurtziren artean 6 segundo. Lehenengoan 3, bigarrenean beste 3, denera 6, eta bukaeran ez dira gauzak askorik aldatu. Aldatzekotan, aldea areagotu egin duela Zarautzek Soterarekiko. Isuntza eta Donostiarra, Kaiarriba falta. Bigarren maniobran hemen dira Bizkaitarrak, Lekitarra ontzikoak, Iñaki Goikoetxea patroi dutela, Xagua eta birrindu. Aurretik bestela, Isuntzak txikitu egin ditu Arkotek eta Zarautzek egin dituzten denborak. Isuntzak 10 minutu eta 15 segundo. Arkotek eta Zarautzek baino 15 segundo gutxiago. Eta Donostiarrek 10 eta 32, beraz kolorerik ez, liga berean aritu behar duten Isuntza eta Kaiarribaren artean. 3. ziabogan gauzak ez dira aldatu, Isuntzak egin du denborarik onena nola ez, alde handi atera dio Donostiarrari, eta lehia Arkote eta Zarautzen artean izan dugu. Txanda honetan 2., 3. nork egingo, hemen Lekitarra ontzikoak 3. maniobran ziaboga ona eta hankeko estriborretik aurten Isuntzak duen izenik aipagarriena Osertz Aldai urteetan Hondarribian ibilitakoa, dena irabazitakoa da Osertz Aldai, eta aurten Lekitarra ontzian arraunlari eta entrenatzaile. Ibaika eta Kaiku helmugan, azkenean Kaikuk aurrea hartu dio Ibaikari. Segundo erdiaren aldea baino ez da izan bien artean, baina aurreko biek baino denbora hobea egin du nola ez Arkotek. Arkoteren denbora 21 minutu eta 23 segundo. Bikaina Getxo 17 segundora atzeratu du
plentzitarrak. Zarautz eta Santurtzi ondoren, hauen artean lehia handirik ez, baina erlojupeko lanean Zarautz, bai baitzekiten lehorretik emandako erreferentzien bitartez, Arkoterekin hortxe zebiltzala eta azkenean Zarautzek ez du Arkoteren denbora hobetzerik izan. 27 euneneko aldea izan da Arkoteren alde Zarautzen kaltetan. Zarautzek Santurtziri 15 segundo atera dizkio. Arkoteren denborak balio zuen 21 minutu eta 23 segundoko denborak, eta Isuntzak erraz hobetu du Arkotek egin duen denbora huraxe. 21 minututik behera, 20 minutu, 58 segundo, 88 eunen lekutan utzi du Kai Arriba. 24 segundo atera dizkio Isuntzak Donostiarrari. Honen bestez, aipatzekoa da, Isuntzak egin duen lana, denera 6. izan da, baita Arkotek egin duena ere, Kae bat ligako trainerua izanik, 9. tokian sailkatu baita Zarautz eta Santurtziren aurretik. Eta amaitzeko lerrokatutako beste 2 txanda izango ditugu. Lehenengo txandan, aurreneko kaletik Getaria, 2. Ondarroa, 3. kaletik Zumaia. Lehenengo biak Kae bat ligakoak, Zumaia San Miguel ligara igo berria da. Eta lehenengo ziabogan ezustekoa Ondarroak egin baitu denborarik onena. Lehen esan dugu, denboraldi aurreko lehenengo estropada Ondarroan bertan izan zela, han Zumaiak irabazi egin zion Ondarroari, baina gaur Antiguako ama Telmo Deunen aurretik izan da. Eta Ondarroak nola ez, hobetu egin ditu aurretik Isuntzak egin dituen denborak. 2. ziabogan 10 minutu eta 12 segundo Ondarroak, Isuntzak baino 3 gutxiago, eta nahiko parekatuta Getaria eta Zumaia. Biak ala biak 7 segundora, beraz Isuntzaren atzetik. Baina 2. zatian ondo eutsi dio Zumaiak eta Getaria behera egin du. Gogoan izan iaz Kae bat ligan oso nagusi izan zela Getaria, gero San Miguel ligara igotzeko playoffetan huts egin zuen, eta azkenean ez zuen igotzea lortu, Zumaiak ordea bai, eta 3. ziabogako denborak, Ondarroak 15 minutu eta 39 segundo, Isuntzari 12 segundo sartu dizki hor bai, aldea egin du Ondarroak Isuntzarekiko. Ondarroak Zumaiari 9 segundo, eta Getariak denbora askotxo galdu du 3. luzean. Ia 20 segundo azkenean Getaria atzetik, lanak amaitzeko luze bat falta zitzaienean. Azken txampan ondarrutarrak, Inigo Larrinaga ondarrutarren patroia, Jon Iriondo da entrenatzailea, eta argi dago aurten lanak emango dituela Ondarroak, eta Kae bat ligan goiko tokietan ibiliko da. Iaz ere ibili zen, aurten aldaketa batzuk eginda dira, batez ere Aztegitik igotako mutilak eta denera 5 bat bai, eta azkar dabil trainerua. Ondarroak egin duen denbora 20 minutu 46 segundo 27 eunen. Zumaia 2. izan da txandan, eta Zumaiarrek azkenean ozta hobetu dute aurretik Isuntzak egin duen denbora, eta atzerago Getaria gaur denera, Getariarrak 7. izan dira. Eta azken txanda, lehenengo kaletik Orio, 2. Hondarribia, 3. kaletik San Juan. San Juan darrak onenekin ez, izan ere asteburuan
Pedreñan baitira Espainiako txapelketan, eta Orio eta Hondarribia aldaketa, lehenengo test garrantzitsua gaur, 15 egun barru San Miguel Ligari, ekin aurretik, hor Hondarribiarrak, aurten beretzat nahi du La Caixa koroa, aurten irabazten baldin badu, 3. urtez jarraian lortuko lukeenez, beretzat izango litzateke La Caixa koroa aurten Kaikurekin gertatu bezala. Eta hor, San Juandarrak patroi Unai Oliden dutela. Ziabogako denborak, Hondarribia nabarmen xamar lehenengo tokian, 4 minutu eta 56 segundo, aurretik Hondarroak egin duen denbora ondo hobetuta, 8 segundo, Hondarribiak Hondarroari eta txanda bereko ontziei, 5 Oriori, 2 gehiago, 7 San Juani. Hortik aurrera gauzak ez dira bat ere aldatu, lehenengo luzerako lekuak finkatuseak geratu dira, eta 2. luzean aldeak gora, naiz eta Oriok ederki eutsi dion ama Guadalupekoari. Joseba Amunarriz patroi, Hondarribiarren ontzian, eta lanaren erdiak eginda, Hondarribiarren denbora 9 minutu eta 57 segundo, 10 minututik behera beraz. Orio 2. 7 segundora, maniobra ona Irakoitz Etxeberriak, eta han San Juandarrak 3. kaletik, denbora gehiago galduta, 10 minutu eta 11 segundo, 14 segundora beraz. Traineru berriarekin, San Juandarrak oraindik ere, izenak eta jarri gabe amilibiak egin berri dien, ontzia uretaratu dute Olidenen mutilek. 3. luzean abiatuta, 3 traineruak, eta 3. ziabogako denborak, Hondarribiak 15 minutu eta 15 segundo, aldea zertxo bait areagotu egin du 3. luzean, 10 atera baitizkio Oriori, eta horra askoz ere denbora gehiago galdu du San Juanek. Hondarribia eta San Juanen artean 21 segundo. Orio ziabog eginda azken luzean abiatuta, eta horixe San Juanek ziaboga hartu duten unea. Hartu eta amaitu. Hemen Orio, erdi-erdian Hondarribia, azken luze ona egin dute Oriotarrek, eta helmugan aldea laburtxeagoa izan da, beti ere Hondarribiarren alde. 2003an irabazi zuten aurrenekoz Hondarribiarrek mutrikuko bandera, ondoren beste 4 garaipen etorri ziren jarraian, 2005an, 2006an eta 2007an, azkena iaz 2015an San Pedro eta Getariaren aurretik sailkatu zen Hondarribia. Gaur Oriori hartu dio aurrea. Hondarribiarren azken txampa, ama Guadalupekoak egin duen denbora, 20 minutu, 16 segundo, eta 14 eunen. Orio 2. 8 segundo eta erdira. Estropada txukun egin dute Oriotarrek, aurten Jose Anolaskoaga aizperro entrenatzaile dutela. Igor Makazagak utzi ondoren. San Juan 3. txandan eta 3. mutrikuko banderan, 24 segundora. Ondoren, Hondarroa izan da 4. 30 bikain hondarrutarrak, Zumaia 5. 51 segundora, Izuntza 6. 52, Getaria 7. 53, Donostiarra 8. minutu eta 6 segundora. Lehenengo estropada, izan ditugu hilete bi hilabete, bai sortzikoakin eta bai pixka traineriakin nahiko arraroa, batez ere bote asko aldatzen egon garelako, baina hemendikan aurrea neustez trainerukin hasi garela, eta oso positibo. Falta zaigu ritmo pixka, baina hasieratik jungera gure lan egitea, eta hortara jungera. Ikusiri ja aurretik juten zela, basko
ez daki, posgarriago edo beste aire batekin etortzen zea, eta oso kontent. Oso gustu, ez? Bueno, aurreneko estropa, trenerilak ez dituguin, eta, aurreneko estropa zan, proba garrantzitsua guretzako, ikusteko pixka fiziko ez da nola iristegean denboraldia zeronta, eta, estropa oso gustu egin deu, ondo aurkitu geha, arronen ere oso txukun egin deu, eta, bigarren postu horrekin, gustua. Oso ondo bilatu geha, fizikoz mejoratuko dut desente handikan, eta nik uste oso estropa politia eta segula. Nik uste valorazio oso ona, ez? Estropa dagoek probak egiteko dira, gu traineru berria probatzen nahi geha, 8 arrolai falta zaizkigu, eta probak egiten hemendik 2 astetako estropada garrantzitsua antzat, ez? Eta valorazio nik uste oso ona egin dugula. Hauxe Jan Andreok mutrikuko banderak eman zuena, datorren astean gogoan izan Lekeition izango gara, zuzenean ordura arte, ongi izan! Eskuratu dutena, ondarreniko ontzia.